Gazte mugimendua da topaturen bihotza eta gu geu protagonista izango garen komunikazio agentzia alternatiboa gorpuzteko apustua denok egin behar dugu guztioi dagokigu konpromiso hori hartzea. Gazteok gure errealitatea inolako bitartekaritzari gabe plazaratzeko tresna propioak behar ditugu eta gazte mugimenduaren eguneroko lana isilpean ez geratzeko ardura hartzen du bere gain topatuk. Herritarra da proiektua, herritarro gorpuzten dugulako egunez egun. Euskalduna da topatu, gazteoi euskaraz bizitzeko aukera eskaintzeaz gain, hizkuntzaren normalizazioan gure ekarpena egin asmoz egiten dugu lan. Gorria da, bizi eredu askatzaileen baitan kokatzen den gazteriaren erakusleioa da. Feminista gara, emakumeon zapalkuntza egoera gainditu eta harreman parekideetan oinarrituko den jendartea eraiki nahi dugu. Eta tresna parte hartzailea da topatu. Gazteria kritiko bat sortze aldera, ezinbesteko tzatzi jotzen dugu gazteok gure iritziak elkarrebanatzeko kanal propioak izatea. Horretan gabiltza. Gure lehen funtzioa gazteon informazio agentziak kudeatu eta garatzen joatea da gu geu gara lehen informazio iturria. Horretarako gertutik jarraitzen ditugu gazte dinamikak, hoien berri lau haizetara zabalduz. Elkar ezagutu eta elkarrekin ikasten dugu bide horretan, beraz, indarra giltzeko txoko estrategikoa da gurea. Bigarren funtzioa da gazte mugimenduari borrokarako, hausnarketarako, ahalduntzerako, zein entretenimendurako tresnak eskaintzea. Blogetan ematen diren eztabaidak, sortzen ditugun tutorial edo bideoreportajeak, entretenimendua, beno, agian ez gara oso trebeak umorea egiten, baina aleginean nahikoa barre egin eta eragiten dugu behintzat. Eta nola ahaztu martxan jarri ditugun bestelako proiektuak, tximeletak, arrakala eta etortzear diren beste hainbat. Nola eramaten dugun hori guztia aurrera? Elkarlana da, giltza. Sarea osatzen gabiltza poliki-poliki eta ezinbestekoa da zu ere bertan egotea. Badago baina ezinbestean kontuan hartu beharreko beste kontu bat, alde ekonomikoa. Proiektua egunez egun aurrera eramateak eta garatzen joateak kostu handia suposatzen baitu. Horregatik, topatugun sinisten duzun horri, proiektua ekonomikoki ere bultzatzea eskatzen dizugu. Bi modu dituzu ekarpena egiteko. Lehena norbanako bezala, zure poltsikoak ahal eta nahi duen neurrian urtean 30, 40, 50 edo 60 euroko kuota ordainduz. Baina zenbat da hori? Bigarrena kolektiboki. Topatuk zerbitzu lan eraginkorra eskaintzen dizue gazte kolektiboei beste inork ez bezala ematen dizuelako ahotsa. Beraz ezinbestekoa da taldeok ere proiektua sustengatzea. Horregatik eskatzen dizuegu jarduten dizuen kolektiboetako asanbladetan gaia mahai gaineratzeko. Eta bertsoatzaile ona bazara, 10 puxtarri zuretzat. Kolektiboen kasuan bestelakoak dira kuotak. Bai, gehiago da, baina zuek ere gehiago zarete. Gazteon oraina kontatzen jarraitu nahi dugu eta ilusioa eta grina soberan baditugu ere, zuen bultzadatxoa ezinbestekoa zaigu une honetan. Soilik zurekin izango garelako, zurekin bagarelako. irubebikoitza.bazkidetza.topatu.info